Asko eztabaidatu izan da historian zehar droga kontsumoaren inguruan, kantak ere egon badaude horri buruzkoak. Baina tamalez, errealitate bat da gaur egun ere droga kontsumoak bere horretan dirauela. Drogak kaleetan kontsumitzeak gatazka sortu izan du betidanik kontsumitzaileen eta auzokideen artean. Eztabaida honen erdian badira bestelako aukerak ere eskaintzen dituzten erakundeak. Munduko medikuak erakundeak berak Euskal Herri osoko kontsumo gela ikuskatu bakarra du Bilbon. Jagondoko kontsumo gela da modu higienikoan drogak kontsumitzeko tokia. Ez da drogak dagozen tokia, drogak erabiltzaileak eurek ekarten dabez. Guk eskintzen dutzegu beste guztia. Kalean edozein modutan konsumitzen ibilti beharrean, guk eskintzen dutzegu hortarako leku osasungarri bat. Eta beste edozelango beharritzan igualekie, hangagoz horretarako prest. Esate baterako sobredosiak, ez? Burura datorkigun lehenengoa sobredosiaren esaten da. Guk hemen izan ditugu hainbat sobredosi, baina ez da bat ere hilgarri izan. Badago hortarako protokolo bat, sobredosi bat gertatzen denean, deitu egiten da telefono jakin batera, etorten da ambulantzia denbora jakin baten, eta denbora jakin hori baino arinago normalean, eta orduen ebako egiten da hori ospitalera, eta behar da moduko sorozlaritza eskaintzen dago. Gela honen helburu erokorra da bazterkeria egoeran dauden heroina eta kokaina kontsumitzaileen bizi baldintzak hobetea. Gero bebai dauz helburu espezifikoak, direla morbilitatea gutxitzea, droga eskaintzak murriztea eta drogen kontsumoa eragiten dituzten patologiak edo saihestea. Esaneko nuke, baliabide honen helburua ez dala delinkuentzia gutxitzea. Baizik eta kontsumitzaile diren horrek osasun baldintza hobeagoetan, ahalik eta onenetan praktika horrek egitea. Hau erabiltzaileen sarrera da, egunero etortzen dira ametik eta ona sartzen dira, ezta? Hemen egiten dute materialen aldaketa. Siringak hemen botatzen dituzte, guk hori apuntatzen ditugu eta material berriak ematen dizkiegu. Hemen ikusten duzuenez, ezin dira sartu material erabiliekin. Orduan, beti ametik sartu behar dira. Gero, bere historia zenbakia ematen digute eta izena, eta guk tiket bat ematen diegu, bai erretzeko gela erabiltzeko edo injektatzeko gela erabiltzeko. Gero zenbakiarekin, hemen geratzen dira itxoiten, guk historia dagokion gela eramaten dugun bitartian, ezta? Gero, itxaron behar baldin badute, zupu edo kaferen bat eskaintzen diegu zeo zer izateko kontsumitu baino lehen. Orduan hemen dekogu erretzeko tiketa eta injekzio gelako tiketa, ezta? Hemen material guztiak ditugu, siringak, toallitak, zitrikoa, gomak, kasitoak, urak, filtroak eta plata papera. Ezta? Hemen aldaketa egiten dugu, ja daukate zenbakia, eta orain deitzen diete ametik, ezta? Zenbakia dekote eta erretzeko gelan ja turnoa pasa da. Orduan, haien gauza guztiak hemen sartzen dituzte, guk haien izena jartzen dugu, hemen izten dugu, eta holan lasaitasunez sartzen dira. Telefonoa itzalita egon behar da. Itzalita edo ezin dute erabili. Beste erabiltzaileak ez molestatzeko, beren ama, senideren bat edo deitzen badiete urdurik ez jartzeko, eta orduan, hemen ja takiletan sartu dute guztia eta gelara sartzen dira. Denbora mugatua eman dezakete gelan edo? Erretzeko gelan ordu erdi dekote, eta bi kontsumo egin dezakete. Hau da, ordu erdi gelan kontsumitzen, denbora ez badaukate, gu gordetzen diegu erabilitakoa, eta 15 minutu itxoin behar dute beste zenbaki bat eskatu arte. Da kontsumo pizka bat espaziatzeko, ezta? Eta beste pertsona batzuk gela erabili ahal izateko.
Orduan, gero 15 minutuak pasa gero, beste zenbakia eskatu dezakete eta bigarren kontsumo bat egitea. Gero, hirugarren kontsumo bat egin nahi badute, kalera egiten behar dira ordu erdi. Eta gero ja, bueltan, lehenengo kontsumo bat bezala. Orduan, hemen ja, erabiltzailea deitua dago. Eta badaukagu, erregistro horri bat, non apuntatzen dugu izena, historia zenbakia, ze kontsumitu duen lehena eta ze kontsumituko duen hemen. Orduan, zeo zer gertatzen baldin bazaie, guk komentatu ahal diegu medikua edo ambulantzian etortzen diren pertsonei ze kontsumitu duen egunan zehar. Claro, hemen kontsumitu dezakete kokaina, heroina edo kokaina eta heroina. Baina gero behar bada hartu dute metadona, 8 tranqui, no sé cuántas tranquimacines, speed, canutos da un par de blancos. Ezta? Orduan, hori ja erregistratu da daukagu eta ja kontsumitu dezakete. Eta hemen, lehen komentatzen nuena, hemen material esterilak ditugu, ezta? Heroina kontsumitzeko bakarrik behar dute hau. Baina kokaina kontsumitzeko basea egin behar dute. Osea, kokaina erretzeko prozesu bat egin behar da, non kokaina geratzen da base batean errealizateko. Orduan ematen diogu. Goiara, prestatzeko, ur bir distilatua eta palioa. Eta honekin egiten dute koka. Bale? Orduan, gu ametik hitz egiten dugu haiekin eta abisatzen dugu, oie, 5 minutu dituzula. Joan gordetzen edo maitzen eta urten. Eta euren artean hitz egiten dute eta elkar ezagutzen dira eta... Guztiok ezagutzen dira. Gero bai, gelako lankideok egin zituzten horrelako tailerretan erabiltzeko kartelak, ezta? Nola egin heroina sobredosi kasuetan edo kokaina erreakzioetan, ezta? Adibidez, haiek kalean aurkitzen baldin badute horrelako egoera, aurrera ateratzeko bai. Hau da, hori, nola egin sobredosi eta kokaina erreakzioetan, eta adibidez, hau da, mitos y realidades de la inyección. Osea, haiek bai badaukate horrelako kontsumo batzuk ez direla oso osasungarriak, ezta? Da, hemen azaltzen dira, zer diran egia eta zer den gezurra, eta nola egin dezakete hobe haien osasunareko. Gero, hemen erizaintza daukagu, zeo zer gertatzen baldin bada hemen geratzeko anbulantzia etortzen diren bitartean, eta hemen ja daukagu injekzio gela. Hemen berriro gogoratzen diegu, ezin direla, sartu material erabiliekin, ezta? Orduan, injekzio gelan berdina gertatzen da. Sartzen da erabiltzailea, badaukagu beste erregistro horri bat, non agertzen da, lehen ikusi duzuena. Zer kontsumitu duen, zer kontsumituko duen, izena eta historia zenbakia. Eta hemen daukagu prestatuta horrelako bandejak individualak ikusteko bakoitzak bere materialak erabili behar dituela, ezta? Da orduan, hemen zer da behar duguna, badaukagu toallita, alkohol toallita, injektatuko diren lekua garbitzeko eta zainak ondo ateratzeko alkohola beroa emoten duelako, gero kasitoa sustantzia prestatzeko, goma eta gero. Dekogu ziringa hau, eta ziringa hau txikiagoa dela, behar bada zailtasunak dituzten pertsonentzat, ezta? Gero zitrikoa, dela heroina ondo disolbatzeko, eta filtroak. Filtroa dela sustantzia filtratzeko. Askotan ez, gehienetan sustantzia korteak ditu eta filtratu behar dira. Orduan, hemen etortzen direnean bakoitzak leku bat dauka. Eskuak garbitu behar ditut beti, kontsumitu baino lehen eta kontsumitu ostean. Eta gero, bakoitza badauka bere lekua, hemen ikusten duzuenez. Bakoitza bere lekuan, eta han bere bandeja sartzen dute, hemen ziringak bota behar dituzte, eta ikusten behar duzue, marra hori hauak dira ziringa erabili batekin ezin dute pasatu, ezta?
hori 6 pertsona egon daitezke gela honetan, arriskuak ez egoteko, bakoitza bere lekuan, gero siringa botatzen duten bezain pronto, ja, mugitu aldira gela osotik, baina siringarekin bere lekuan. Gero hemen dekote bebai, papera eta ura lizibarekin. Lekua erabili ostean, utzi behar dute lekua, aurkitu duten bezala. Garbi, gero datorrena, garbi aurkitzeko eta lasaitasunez kontsumituan izateko. Ohartu gabe heldu gara mugara, mundua jautzi zaigu gainera. Haiek bakarrik ekarri dezakete sustantzia. Osea, sustantzia, metxeroa eta tabakoa erretzen baldin badute tabakoa. Geuk ematen dizkiegu erabiliko dituzten material guztiak. Holan gu ziurtatzen gara material horiek berriak direla, erabilgarriak, garbiak daudela eta bakoitzak bere papera edo bere siringa edo bere tutua izan behar du. Ezin dezakete konpartitu inolaz ere. Kartzen baldin baduten material erabiliak guk aldaketa bat egiten diegu. Osea, haiek botatzen dute erabilitako materiala, kalean erabilia edo haien etxeetan erabilia, eta geuk material berria ematen diegu. Baina gelan erabiliko duten materiala geuk momentuan ematen diegu. Holan ja ziurtatzen gara garbia dela. Sarreran badaukagu kartel bat, non jartzen du 555 egun aksidenterik gabe. Aksidente horiek ez da bronka bat izan dugula edo, da profesional bat ziztatu gara. Orduan, orain dela 555 egun ez dela ziztatzen profesional bat. Nire ustez errekurtso hau bai ematen diegula, errekurtso honetan ematen diegula giza tratu bat, ezta? Osea, askok etortzen dira bakarrik kontsumitzea, ez dekotelako leku bat non kontsumitzea, batzuk etxea dekote, baina etortzen dira hemen kontsumitzera eta gero haien miseria kontatzera, ezta? Bilatzen dute leku bat non entzundak sentitu.